Haurrak presente daude oraindik ere gure artean. Baina motxiladun ume hauen amek zer dute esateko, nola bizi izan dute amatasuna eta honek dakarren guztia, hortaz guztiak aritzeko, gurekin dugu Maitane Sagastumearrieta. Ongi etorri. Beti borrokan ibili dan emakume baten gisa, ez dakit, bai. Beti borrokan ibili dan, testuinguru askotan borrokan ibili dan emakume bat bezala, eta gaur dagokion esparruan ere borrokan dagoen emakume bat, eta oso harro dagoen ama bat hori ere. Zure kasuan, ja kartzelan zinela ama izatera baki zenun? Nola izan zen prozesu hori? Planteatu nuen ama izan nahi nuen edo ez, nire buruari baiezkoa eman nion, eta orduan argi neukan kartzelan izan behar zuen. Nik banekien kondena luzean neukala aurretik, orduan ama izatea erabakitzen baduzu, badakizu izan behar duela barruan. Kalean ja ezinezkoa izango zen, ez? Akordiorik gabe, horrela bukatu da gaur Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza lege proiektua lantzeko bilera. Lege proposamena aztertzeko prozesua azken txanpan sartu da, taldeek araudiaren hitzaurrea eztabaidatu ostean. Hitzaurre horrek sortu zuen hain justu taldeen arteko enegarren desadostasuna, EAJak eta PSek hizkuntza ereduei eusteko aipamena gaineratu baitzuten EH Bildu kontra zela. Gabon guztioi, 8:30 pasata iritsi da gurean gaur albistegiari heltzeko unea. Gaurkoan hezkuntza legeari helduta hasiko dugu albistegia. Izan ere, goizeko bilkura amaitu bezain laster egin du EH Bilduk kritika, bi nagusiki, ikastetxeen izaerari buruzkoa eta hezkuntzari dagokiona. Ikoitz Arrese hezkuntza arduradunari batetik iruditzen zaio uko egin diotela Euskal Hezkuntza Zerbitzua arautzeari. Entzun ditzagun bere hitzak. PNV eta PSeren artean, legea horrela gelditzen baldin bada, iruditzen zaigu emaitza dela 0. EAJak PSeren marra gorria onartu du, euskara ikasteko prozesua degradatzeari atea irekiz, eta horren truke, PSek mugarik gabeko kontzertazio unibertsala edo txeke zuria eskola kontzertatuari onartu du. Elkarrekin Podemos IUk bere aldetik hezkuntza legearen tramitazioa gelditzea eskatu du. Uste dugu gelditzeko momentua dela eta gertatukoaren inguruan gogoeta egiteko momentua dela. Hain garrantzitsua den lege bat ezin dela presaz onetsi uste dugu. Ez da hau bide egokia orain 30 urteko bidea egin duen lege bat ordezkatzeko modua ez da. Goizeko hezkuntza legearen bueltako eztabaidak hala legebiltzarretik datozen bestelako berriei dagokionez, Euskal Y-aren Bilboko sarrera egiteko obra Jaurlaritzaren esku utzi du Espainiako gobernuak. 226,5 milioi euroko aurrekontua izan du proiektuak eta 2023an prest egon litekeela aurreikusi dute. Bada goiz honetan, Iñaki Arriola garraio sailburuak egingo dituzten lan horien xehetasunak eman ditu. Entzun. Kudeaketa aginduan zertatuta dauden lanak 2 puntu lotuko dituzte. Aldi batetik, Adifek dagoeneko egindako Galdakao Basauri tartea eta bestetik Abandoko geltokia. Espainiako Kongresuko legelariei iruditzen zaie PSOEk azaroaren 13an erregistratutako amnistia legearen testuak ez duela forma akatsik eta horren bestez tramitazio parlamentarioa az dezakeela. Ganberako letradunen txostenez lotesle horrek jasotakoa aintzat hartuta, Kongresuko mahaiko gehiengo aurrerakoiak tramitazio hori onartu du gaur. Letradunek lege proposamenari buruzko txostena helarazi diote mahaiari Kongresuko bertako eztabaidak ahalbidetzen eta ordenatzen dituen organoari eta horretan jasotakoaren berri duten zenbait hedabidek kaleratu dutenez, amnistia legearen proposamenaren testuak ez du elementu begi bistakorik eta agiririk adierazteko Espainiako konstituzioaren kontrakoa dela.
Horrez gain, Espainiatik datozen albisteekin jarraiki, estatuko gobernuko ministro berriek karguaren promesa egin dute goiz honetan Felipe VI erregearen aurrean. Protokoloak agintzen duen ekitaldia Zarzuelan egin dute goizeko 9:30 hasita. Felix Bolaños Justizia ministroa izan da lehena, arlo horretako arduradunei baitagokio errege notario nagusi gisa aritzea gainerako ministroek karguaren promesa egiten dutenean. Ondoren, 4 presidente ordeen txanda izan da, eta ostean heldu dira ministerioen arduradunen kargu hartzeak. Departamentu bakoitzearen aintzinatasuna izan dute irizpide falta ziren ministroen promesarako. Elma Saiz Nafarrak gizarte segurantzako ministro berriak Jose Luis Escriba orain arteko ministroaren eskutik jaso du zorroa modu simbolikoan eguerdiko ekitaldian. Horrela, bigarren aldiz, Elma Saizek Iruñeko udala utziko du. Duela 4 urte, Nafarroako gobernuan ekonomia eta ogasun kontseilari izateko egin zionuko karguari, eta oraingoan Espainiako gobernuan gizarte segurantzako ministro izateko. Ustekabean iritsi da albistea, Pedro Sánchezen gobernua osatuko dute ministro hautagaien zerrendetan eta kinieletan ez baitzen ageriaren izena. Nazioartean, Palestinako gatazkan badugu berririk. Hamasen arabera, Israelekin sueten bat adostear daude. Hamas talde islamiarraren talde politikoko buru Ismail Haniyek baieztatu du Israelekin 5 eguneko suetenerako akordioa lortzetik hurbil dagoela. Duela hilabete eta erdi piztu zen gerra eta harrezkero 14.500 pertsona hil dira gehienak Gazako zerrendan. Testuinguru horretan nazioarteak presioa egin die suetena hitzartzeko eta joan den astean Nazio Batuen Erakundearen segurtasun batzordeak adostu zuen erasoetan etenak ezartzea eta Gazan giza korridoreak antolatzea. Kiroletan binakako txapelketako bikoteak zehaztu dituzte. Ostiralean hasiko da Leia Azkoitian eta martxoaren 31an jokatuko dute finala Iruñean Nafarroarenan. Elordi eta Zabaleta banatuta ariko dira. Laso, beraldetik ez da bat ere gustura agertu bikote banaketarekin. Ez nago ados, ez dut esaten aragunengatik, nik uste formatua ez duela egin ongi, nik enpresarekin hitz egin nuen laguntza behar nuela atzean aurten, enaizelako aterako eguneko egunean, eta ez dute hori begiratu, eta ez nago bat ere ados, gainera Asperen bikoteak ez ditut ongi ikusten, txapelduna Aspeko bigarren atzelari hoberenarekin jarri dute, eta hori ere ez dut ulertzen, eta Altuna Martí jare izan dira txapeldunak, eta ez dakit, nik uste formatua ez dutela ongi egin, eta Lerroburuak amaitu aurretik azken berri bat. Euskal Herriko neska gazteek datorren azaroaren 30-ko greba feminista orokorrera deitu dute, adierazteko gure bizitzaren aurka antolatzen den egungo zaintza sistema ez dutela zainduko eta erreproduziduko. Prekarizazioarako joera orokorra da zaintza sektore osoan, eta horren aurka egiteko ezinbestekoa da lan baldintza duinen aldeko borroka. Garbitzaileen, erresidentzietako langileen eta etxeko langileen borrokak dauzkagu eredu, eta guk bide horretan jarraituko dugu. Askotan, baina zaintza lanak ez ditu merkatuak arautzen. Sistema cis-heteropatriarkalean zaintza emakumeen lana da, emakumeen egin beharra. Horregatik egiten dugu emakumeak ordaindu gabeko lanaren zatirik handiena. Zaintzarako eskubide kolektiboaren aldeko borroka denon ardura da, eta horregatik dei egiten diegu gizonei ardurak har ditzaten. Ez dezaten zaintza gatazkan duen erantzukizuna alboratzen jarraitu. Utz ditzaten haien privilegioak eta gizonen posizio sozialetik egin dezaten lan eta greba gurekin batera. Behin lerroburuak aipatuta iritsi da eguneko albistegiari heltzeko unea, EAJak eta PSek hizkuntza ereduak mantenduko dituzte hezkuntza legean. EAJak PSren marra gorria onartu du, euskara ikasteko prozesua degradatzeari atea irekiz, eta horren truke, PSek mugarik gabeko kontzertazio unibertsala edo txeke zuria eskola kontzertatuari onartu du. Legea horrela onartuko balitz, hezkuntza akordioaren
adostasuna, hezkuntza akordioan lortutako adostasunetik urrun daudela esan dezakegu, eta are gehiago, hezkuntza akordioan lortutako adostasuna hautsi egiten dela iruditzen zaigu. Bueno, guretzat nondik hartu ez dago lege hau. Ez dio, erantzun egokia ematen dauzkagun erronkei. Helburuetan eta baita ere hizkuntzarekiko dauden helburekiko erabateko adostasuna daukagu. Txugun ereduak mantentzen dirala eta hortik aurrera aukeria moten dezuela ikastetxei bere proiektu linguistikoan bere proiektua egiteko. Hain justu kontseiluak Euskarazko eredu orokortua eskatu zuen atzo Eusko Legebiltzarrean. Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza legea onartzeko azken txanparen atarian, Euskaltzaren erakundeak jakinarazi du 20.000 sinaduratik gora jaso dituela Euskarazko ikasereduaren alde. Ela sindikatuak bere aldetik alderdiei eskatu die ez babesteko hezkuntza legea. Kontseiluak hezkuntza lege berriak euskarazko eredua orokortzearen aldeko 20.358 sinadura jaso ditu ikas komunitatearen hainbat eragileekin batera. Sinadura horiek guztiak bildu eta legebiltzarkidei gutun bat helarazi die. Hezkuntza sisteman ezarri beharreko hizkuntza ereduari buruz egindako proposamenak aintzat hartzea eskatuz. Hezkuntza lege berriaren eztabaida azken txanpan den honetan aintzat har dezatela, ikasle euskaldun eleaniztunak sortzeko ezinbestekoa dela, bide horretan arrakastatsuena izan den eredutik abiatzea. Hau da, euskara ikas eta irakats hizkuntza izan duen eredutik. Eta horren bestez, lehen etxi dezatela eta bihur dezatela berme guztiz, legearen oinarri euskara ardatz duen ikasteredu orokortu eta inklusiboa. Izan ere, Euskalgintzaren Kontseiluak kezka sartu du egun indarrean diren hizkuntza ereduak legearen hitzaurrean berariaz jaso eta 3 hizkuntzen izaera bideratzailea ezartzeko helburu duten zuzenketak. Egungo oldarraldi judizialaren testuinguruan, zuzenketa horiek ereduen gaineko eztabaida epaitegietara eramateko aukera kezkaz ikusten dela azpimarratu du ere. Euskararen ezagutza nahikoa lortzea ukatzen dien eredua gainditu eta lege berriak ikasleek hizkuntzaz jabetzeko duten eskubidearen bermea izatea aldarrikatu nahi izan du Kontseiluak. Gutuna alderdiei azken deitzat hartu du Kontseiluak. Euskararen normalizazioa legearen oinarri izatea lortzeko asmoarekin. Euskal Eskola Publikoa Zarro plataformak ere badu zer esana auzian. Iruzurtzat jo du Eusko Legebiltzarra tramitatzen ari den hezkuntza legea eta hezkuntza pribatizatzen segitzeko tresna bat dela gaineratu du. Eusko Jaurlaritzak entzungor egin dio eskola publikoaren izenean esandako guztiari. Hezkuntza sistemaren privatizazioan sakontzen duen legea da. Sare publikoa eta pribatua berdinduz. Sare pribatuari inongo baldintzarik bete gabe, finantziazioa bermatzen dien bitartean, eskola publikoa bazter uzten du finantziazio planik ezean. Hezkuntzaz gabiltzala EHUko ikasleen erdiak matrikulatzen dira euskaraz, eskaintza ia osoa elebiduna izan arren.
Abiadura handiko trenari dagokionez badugu berririk. Lakuak onartu egin du abiadura handiko trena Bilbora sartzeko tunela egiteko kudeaketa agindua. Sarbiderako lanak 2026an abiatuko dira 226 milioi euroko aurrekontuarekin eta 2023an prest egon litekeela aurreikusi dute. Iragan astean iragarritzen Eusko Jaurlaritza arduratuko dela abiadura handiko trenaren Bilboko sarreraren lanak egiteaz. Hau da, Eusko Jaurlaritzak idatziko du proiektua eta ez Espainiako gobernuak, eta H eta Bizkaiko hiriburura sartzeko behar den obra zibilaz arduratuko da Lakua. Bada dagoeneko Adifek eta Gobernu Kontseiluak onartu dute H-aren hitzarmen berria. Akordionen bidez, garraioetako sailaren bidez, Bilboko Abandoko geltokira abiadura handiko trena iristeko korridoriaren proiektuak eta obrak zuzenduko ditugu. Hitzarmen berri honekin Bizkaiko tren azkarraren azpiegituran lanean hasiko dira. Horrela 2 puntu lotuko dituzte Galdako Basauri tartea eta Abandoko geltokia. Lotura 6,2 kilometro izango dituen tunel batekin egingo da, Basauritik Bilboko erdiralde arte. Eusko Jaurlaritzak Bilbo Abandoko geltokirako sarbide plataforma idazteko eta irekitzeko agindua du. Horretarako 226,5 milioi euro ditu. 5 milioi eraikuntza proiektua idazteko erabiliko dira eta gainontzeko 220 milioi obra egiteko. Orain horretarako lanean jarriko dira. Atzera begira jarriz 17 urte daramate H-aren obraren kudeaketarekin. Gaur-gaurkoz gainegituraren zatirik handiena egina dago, 29 zati ditu, baina gairatzen dira adar garrantzitsuak. Bereziki Bergarako lutunen eta hiriburuetako sarrera eta geltokietan. Gipuzkoari dagokionez, gehienak dagoeneko bukatuta daude eta Hernani Estigarraga tartean eta Donostiako Atotxako geltokian lanean jarraitzen dugu gaur egun. 2024ko lehenengo seihilekoan aurreikusten da Hernani Astigarraga zatia amaitzea eta Donostiako Atotxaren obra 2025 amaierarako bukatuta izatea espero du Arriola sailburuak. Euskal Herrikoa bere osotasunean noiz amaituko den ordea ezin jakin. 2028 martxan izango zela esan zuten azkenekoz, baina gehiago atzeratuko dela dirudi. Osakidetzara goaz, tratamendu bortitza ematea egotzi dio Geituk Gurutzetako genero identitatearen unitateari. Transak eta ez binarioak psikiatriatik igarotzera behartzen dituztela salatu du LGTBI taldeak eta jardun hori protokolotik kentzeko eskatu du. Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburu Gotzone Sagarduik aitortu egin du ebaluazio psikosozial bat egiten zaiela gurutzetan transexualei. Ospitaletan jarraituko dugu, baina langiletara zuzenduko gara. Euskal Autonomia Erkidegoko anbulantzia sektorea lan gatazka batean murgilduta dago. Sindikatuek 3 greba egun ezarri dituzte astelehenetik aurrera eskatzeko erosteko ahalmenari eutsiko dion soldata igoera bat eta lan baldintzak Osakidetzako langileekin parekatzea. Hauek izan dira grebarekin bat egin duten sindikatuak ELA, USO, LAB, UGT, Comisiones Obreras eta ESK. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ambulantzietako langileek hitzarmen berri bat eskuratzeko borrokarekin jarraitzen dute. Sindikatuek salatu dutenez, urrian egindako greba egunak eta gero, ambulantziaz Gipuzkoa eta LAPAO enpresek negoziazioan aurrera pausorik emango ez zituztela berretsi zuten. Horren aurrean, azaroan, beste 3 greba egun burutuko dituzte. Lehenengo gauza hitzarmena da, berez, zerbitzua ere ez da
kalitatezkoa, ere isunak ipini ditugu, arazo pilo ditugu egunero, hilabetero, ambulantzekin, kontratuekin, arazoak handiak dira, baina bai berez, greba egun hauek egiten dira berez hitzarmenagatik. LAB, ELA, ESK, Komisiones Obreras eta USO sindikatuek beraien lan baldintzak Osakidetzako langile propioen baldintzekin parekatuko duen hitzarmena aldarrikatzen dute. Egon ginen 5 urtez greban, hitzarmen balortzeko, 2 urtez eduki dugu hitzarmen hori funtzionatzen eta berriro gaude lehengo egoera berdinean. Enpresei igo diote dirua pilo bat lizitazioan, baina hori langileen ez da nabaritzen, orduan, hori arazo bat da, ere. Azaroan egindako grebagunak eta gero patronalek negoziatzeko borondatea erakusten ez badute, sindikatuek abenduaren 20, 21 eta 22 deitutako lanuzteak mantenduko dituztela baieztatu dute. Nafarroan foru gobernuak Nafarroako pobreziari eta gizarte desberdintasunari buruzko urteko txostena egin du. Lere Martinez. Nafarroako pobreziaren eta desberdintasunaren lurralde erradiografi edo argazkiak agerian utzi ditu Nafarroan ze desberdintasun dagoen iparralde, erdialde eta hegoaldearen artean. Arrakala izugarria da. Adibidez, Iruñarrian pobrezian arriskuan dagoen biztanleriaren kopurua 110 da eta Herriberan aldiz 140 da. Txostenak ere hainbat datu esanguratsu ere ekarri dizkigu, hala nola, zein den Iruñako auzorik pobrena eta zein aberatsena. Foru gobernuak egindako azken txostenak agerian utzi du foru erkidegoaren hegoaldean, Herribera eta Lizarraldea, eta erdialdearen eta iparraldearen arteko aldea nabarmena dela. Emakumeak, migratzaileak eta gazteak dira biztanleria sektore ahulenak. Nafarroko pobreziari eta gizarte desberdintasunari buruzko urteko 6. txostenan jasotako azken datuen arabera, argik ikusten da iparra eta hegoaren arteko arrakala. Errate baterako, Aranguren ibarrak 9% pobrezia arriskuaren tasa du, eta aldiz, Fiterok, bortz bizilagunetik 2, hau da, 144 pobrezia arriskuan bizi da. Erran beharra dago ere, Nafarroa pobreziaren eta gizarte bazterkeriaren tasa txikiena duen Europako 30 lurraldeen artean dagoela. Zifrak biziki argiak dira. Hobekien kokatuta dauden 10 udalerriak Iruñerrian dira. Aranguren ibarra, Galar, Izazendea, Zizur, Esteribar, Oltzazendea, Zabaltza eta Bidaurreta, eta Etxarri eta Ziriza dira. Eta pobrezia arrisku handiena duten 10 udalerriak aldiz, Herriberan daude. Fitero, Castejon, Karkar, Murillo, El Fruto, Sartaguda, Sesma, Corella, Kaskante, Barillas eta Tulebras. Felix Taberna foru gobernuko lehen presidente ordeak egoera hori onartu zuen joan den astean txostenaren aurkezpenean, eta erran zuen ere zor bat dagoela hegoaldearekin. Horregatik, Nafar gobernuaren helburuetako bat erkidegoko hegoalde eta iparraldearen arteko desberdintasunak murriztea dela. Txostenak Iruñeko auzoen datuak ere ekarri ditu. Nafarroatik Donostiara goaz, Donostiako Poio Eudal hilerrian dagoen mausoleo frankista eraisteko eskaria atzera bota du Eusko Legebiltzarrak. Maiatzean jakinarazi zuen Arantzadi Zientzia Elkarteak Poioen dagoen mausoleo frankistan gutxienez 17 miliziano antifaxisten gorpuak zeudela obiraturik. El lugar deje de ser un sitio de enaltecimiento de los golpistas y pasa a ser un lugar realmente de memoria histórica, su propio régimen fascista. Y en este caso esta cruz tiene esta simbología y debe ser eliminada totalmente. Pentsatzen dugu simbolikoki eta bere azpian ehorzitako dauden gudari eta milizianoek merezi duten respetuagatik gurutzea eraitzi egin behar dela.
12 pintura kaparen azpian gordeta, Beasaingo parrokian aurkitu ziren 1555 urteko pintura errenazentistek argia ikusi dute azkenean. Gasteizko udalak bateragarriak deituriko kanpaina sortu du adinekoenganako estereotipoak hausteko. Errenterian hizkuntzak, gorputzak eta tarteko zirrarak instalazio artistiko interaktiboa ireki dute bada laben. Euskal komunitatea eta euskara etorkizunean nolakoak izango diren aztertu du talde batek eta lanketa horietatik sortu dute artefaktua. Indarkeria matxistari dagokionez gizon bat preso sartu dute Baionan bikotekideari eta labei mehatxu egitea egotzita.
Baionako epaiak 56 urteko gizonezko bat behin-behinean preso sartzeko agindu zuen atzo, bikotekideari eta 3 alabei hiltzeko mehatxuak egitea egotzita. Atzo pasatu zen epaiaren aitzinetik Andreak azaldu zuen indarkeria matxista jasan duela azken 5 urteetan eta gizonak haien alabak mehatxatu dituela behin baino gehiagotan. Iragan astean emakumeak salaketa jarri eta Frantziako poliziak gizona atxilotu zuen Bokalen. Atxiloaldian egon zen. Atzo, epaitzekoa zuten, baina itzultzailerik ez zuten aurkitu. Eta ondorioz, auzia datorren abenduaren 18ra gibelatu dute. Han artean, epaileak agindu du preso atxilotzeko. Iruñean, genero indarkeriaren biktimentzako larrialdiko zentroa irekiko dute. Sexu indarkeria eta tratu txarren biktima diren adingabeak artatzeko Nafarroan gune berria irekiko da 6 hilabeteren buruan. Orain, egokitzapen eta zaharberritze lanetan ari dira, justoki. Fisikoki, eremu berria instalazio judizialetatik izanen da, eta asmoa da ingurune atsegina sortzea biktimei arreta askoz ere hobeagoa egiteko. Nafarroan toki berria izanen da sexu abusuen eta tratu txarren biktima diren haur eta nerabeak artatzeko. Gune berri horrek ingurune atsegin bat eskaintzeko asmoa du, fisikoki instalazio judizialetatik bananduta, eta beharrezko tresnak izanen ditu horrelako prozesuetan esku hartzen duten profesional espezializatuek bertan lan egiteko. Esparrua 600 metro kuadroko bajera izanen da, eta datorren urteko 2. seilekoan martxan jartzea aurre ikusten da. Orain egokitzapen eta zahar berritze lanetan ari dira. Queremos diseñar un espacio seguro de atención amable para tratar temas tan delicados como son las violencias que sufren este colectivo, los niños y niñas de Navarra. 840.000 euroko aintzin kontua aurre ikusi da horretarako. Horietatik 700.000 euro Nafarroako gobernuak jarriko ditu eta 140.000 euro La Caixa Fundazioak. Bi erakunden artean sinatutako lankidetza hitzarmenean jasotzen denaren arabera. Violentziaz gabiltzala, 4 emakume eta haur batera hil dituzte aurten Euskal Herrian. Hala gogoraratu zuen atzo hobeto esan da, Euskal Herriko mugimendu feministak Bilbon egindako agerraldian. Babesa adierazi diete emakumeen eta haurraren senidei eta lagunei. Eta gogoraratu dute gertakari latz horiek indarkeria matxistaren muturreko ondorio direla. Horiek horrela, azaroaren 25ean indarkeria matxistaren kontrako nazioarteko egunean indarkeria matxista ororen aurka mobilizatzera deitu dute indarkeriarik gabeko bizitzak bizirik libre eta antolatuta lelopean. Instituzioak behin eta berriro argazki politak egiten dutela, bere ganatzen dituztela gure aldarria, hitz politak jarri, baina baliabiderik gabeko neurriak hartzen dituztela. Eta baita ere interpelatu nahi ditugu gizonak. Azken finean, haien direla, provokatzen dutenak indarkeria matxista, eta eskatzen diaguna, exigitzen dizkiagula, amaitzeko bere praktika horiekin nazkaturik gaudela indarkeria matxistarekin. Azaroaren 25etik 30era goaz, Euskal Herriko neska gazteek datorren azaroaren 30eko greba feminista orokorrera deitu dute, gure bizitzen aurka antolatzen den egungo zaintza sistema ez dutela zainduko eta erreproduziduko adirazteko. Zaintza eskubidea erdiesteko modu bakarra mobilizatzea, antolatzea eta borrokatzea dela uste dute. Euskal Herriko neska gazteek zaintzak emakumeen ardura bilakatzen duen sistema cis-heteropatriarkalaren aurka borrokatzeko azaroaren 30eko greba feminista orokorrean parte hartzeko deia zabaldu dute. Soldatapean egindako zaintzen sistemaren prekarizazioa salatu dute, lan baldintza duinen aldeko borrokaren beharrezkotasuna nabarmenduz. Horrekin batera, ordaindu gabeko zaintzen ardura ere emakumeengan ipintzen dela azpimarratu dute. Askotan, baina zaintza lanak ez ditu merkatuak arautzen. Sistema cis-heteropatriarkalean zaintza emakumeen lana da, emakumeen egin beharra. Horregatik egiten dugu emakumeak ordaindu gabeko lanaren zatirik handiena. Zaintzari lan izaera uketzen diogulako, lan ordu inposatuei maitasuna deitzen diogulako.
Zaintza lanak ez ditugu egiten horrela jaiotzen garelako. Emakumeak eta gizonak produzitzen dituen sistema honek zaintza lanak aitortzez eta soldatarik gabe musutruk egiten dituen subjektuak ere sortu behar ditu. Bestela, nor zainduko luke? Nork egingo luke lan baldintza horietan? Bide batez, espazio mistoen politizazioa larrikatu dute ere, gizonezkoei ardurak hartzeko deia zabalduz. Zaintzarako eskubide kolektiboaren aldeko borroka denon ardura da, eta horregatik dei egiten diegu gizonei ardurak har ditzaten. Ez dezaten zaintza gatazkan duen erantzukizuna alboratzen jarraitu. Utz ditzaten haien privilegioak eta gizonen posizio sozialetik egin dezaten lan eta greba gurekin batera. Hezkuntza, osasungintza eta sare publikoaren ahultzeak eragindako sistemaren prekarizazioak emakumeek bereziki pairatzen dutela salatu dute, eta emakumeen bizitzen aurka antolatzen den sistemaren kontra borrokatzeko azaroaren 30ko greban parte hartzera deitu dute. Ekonomiara salto egin aurretik Errigoraren urteurrenaz mintzatu gara, Ibai Zueskun kidearekin. Errigora sortzen da 2013an, bai, 2013an zegoen proiektu bat, proiektu bat non bultzatu behar zen euskara eta arikadura burujabetza, non eta Nafarroan, ez? Eta, bueno, esperientzia bat abiatu zen, non osatu zen saski bat Nafar hegoaldeko produktuz osatuta, ez? Bertan parte hartu zuten bi ekoizlek eta bi ekoizle horiek jartzen zituzten bere produktuak. Bere produktuak nongoak ziren Nafar hegoaldeko baratzekoak. Hasiera batean gu joaten gara, Errigoratik joaten gara produktore edo ekoizle horien bila, ez? Baina gero urteen poderioz, azkenean 3. laugarren urtean hasi ziren ekoizleak beraiek gure atea jotzen, ez? Nahi zutelako edo interesatzen zitzaielako volumen horietan mugitzea. Gure baldintza zen euskaraz etiketatu behar zela, web orrialdea euskaratu behar zela, eta era berean konpromesu minimo bat izan behar genuela euskararekiko, ez? Eta zori bakarrik, baizik eta auzolanean eta elikadura burjatzaren bidean urratsak ematea. Orduan esandako hasiera batean gu joan ginen ekoizleen gana, baina gaur egun ekoizleak dira etortzen dienak Errigoraren gana proiektua konpartitzeko edo. Orduan gaur egun baldintza batzuk baditugu Errigoran sartu alizateko, eta baldintza horiek dira Errigorak pasaren urtean martxan jarri zituen balio horien edo berme sistema parte hartzaile horren parte izateaz. Ikusi zen AEK-arekin, sortzenekin eta ikastolen elkartearekin egin behar genuela bide hori. Zergatik haiekin hezkuntza komunitatean edo beraiek ez zeukatelako pisu garrantzitsu bat, ez? Bai helduen alfabetatze eremuan, zein aurre eta txikien eremuan. Orduan, sortzenekin, ikastolen elkartearekin eta AEK-arekin, elkarlan bat diseinatu genuen, auspotu genuen, eta lortu genuen bisibilizazio gehiago eukitza proiektuak eta era berean leku gehiagotara iristea. Orduan, saski horiek zabaldu ziren Euskal Herri luze eta zabalean eta lortu genituen kopuru polit batzuk. Hasiera batean izan ziren 1500, gero 4000, 5000, 7000, 8000, eta gaur egun gaude zifra batean 14000 inguru. Horrek esan nahi duena da, bat, ekoizle gehiago batu dira proiektura, bi, euskalgintzara bideratutako etekin edo ekarpen ekonomikoa oso handi izan dela orain arte, batetik esan zakon 1.800.000 euro banatu direla, eta gero bestetik ekoizle gehiago batu dira ekimenera, hasiera batean ziren bi, gaur egun dira 24, eta era berean lortu duguna izan da Errigora bezalako proiektua bisibilizatzea Euskal Herri luze eta zabalean. Zergatik hori lortu delako 250 herri ingurutara iristea, 700 banaketa gune daude, eta poliki-poliki joan gara azten urteetan zehar. Aurten 10 urte betetzeitu Errigorak eta askoz gehiago bete ditzala. Gu egiten duguna da bertako realitateari erreparatu eta ikusi zer egin behar dugun. Hau da, ezin dugu planteatu nazional mailako edo nazio mailako planteamendu bat Hernanirako edo Tafaiarako, ez du zentzurik. Bakoitza badauka bere realitatea eta realitate horretatik abiatu behar gara.
Guargi genuena zen, Euskal Herria euskaldundu nahi badugu edo euskara bere eremua, bere lekua izan dezan, beharrezkoa zela eragingune nagusi bezala hartzea zonalde hori, ez? Guretzako auzolana da, nolabait esateko, Herrigoraren zutabe nagusienetako bat. Zergatik nolakotasun bat ematen diolako ekimenari eta nolakotasun horretatik abiatuta ikusten dugu posible dela auzolanaren balioa goraipatzea edo, ez? Esan dezakegu Herrigora bela auzolan ariketa erraldoi bat dela. Gu ez gaude ohitua gure buruari ez lorea botatzera, ez nolabait, baina bai ikusten dugu, Herrigora orain dela 10 urte sortu zela, Herrigora esperientziatetatik abiatzen dela, Herrigora hasiera batean uste genuela hasi eta bukatu beharreko ekimen bat zela, baina ikusi izan dugu bere balorea daukala, ez? Egunen batean ez badu erabiliko edo Herrigora tresna bat da esan dezakegu, ez? Auzolanarekin, euskara sustatzeko, elikadura burujabetza sustatzeko, baina ikusi dugu tresna horrekin lortu ditzazkegula gauza asko, ez? Bai elikadura burujabetza bidean, bai saretzetik, bai naziogintzatik, bai herrigintzatik, bai euskeratik, eta ikusi izan dugu euskeratik asko aurreratu dela norabide honetan. Behin goratzen naiz, parlamentuan egin genuela aurkezpen bat, eta esan genuela, edo esaten genuela, hemen politena da, ez diogula gure buruari mugari jartzen, ez? Esaten dugu ez dugula nahi Nafarroa bat mugekin, hau da, badira muga administratiboak, eta guk ez dugu nahi Nafarroa bat mugekin, ez dugula nahi gure buruari mugari jarri euskararen arloan, ez dugula nahi mugari jarri elikadura burujabetzaren bidean, eta esatea, gauzak determinazioz eta ilusioz egiten direnean posible dela lorpenak izatea, ez? Eta hemendik 10 urtera ikusiko gu zer gertatzen den, ez? Baina bai argi daukaguna da, gu nahi duguna da, Nafarroa euskaldun bat, nahi duguna da Euskal Herriko plazetan Nafarrego aldeko eta Nafar erdialdeko produktua kontsumitzea, nahi duguna da alik eta justena izatea merkaturatze bide horiek, nahi duguna da espekulazio horrekin amaitzea, nahi duguna da merkaturatze bide berriak irekitzea, eta ikusiko dugu zertan trauzitzen den, ez? Baina bai da argi daukaguna da helburu ezberdinak badituela proiektu honek, eta helburu horiek erdiesteko tresna ezberdinak beharko ditugu. Ekonomian, albistea, Eusko Jaurlaritzak 10 milioi euroren abalerro bat jarri du Euskal Finantza Institutuaren bidez enpresek epe luzeko energia kontratuak egin ditzaten. Enpresa txiki eta ertainentzat eta kapitalizazio ertainekoentzat da laguntza hori, ziurtatzeko ez direla energiarik gabe geratuko, noizbait ezin badute faktura ordaindu. Neurri horren bidez epe luzeko kontratuak egin ditzaten bultzatu nahi du Jaurlaritzak. Espainian amnistia legearen tramitazioa onartu du Kongresuko mahaiak. Behen ganberako legelarien txostenaren arabera, testuak ez du forma akatsik eta ez du elementu begi bistakorik eta argirik adierazteko Espainiako Konstituzioaren kontrakoa dela.
Espainian jarraiki esan dugu lehen ere, gobernu espainoleko ministroak kargu hartu dute gaur Felipe VI erregearen aurrean. Euskal Herritarren artean Elma Saiz gizarte segurantzako ministro izendatu dute. Elma Saizek Iruñako udala utzi eta Pedro Sánchezen gobernu berrian hasiko da. Gizarte segurantzako ministro gisa. Orain arte, Iruñeko udaleko PSN-ren bozeramaile izan den zinegotzia ministroen kontseiluan sartu da. Bigarren emakumeen nafarra da Espainiako ministeriora heltzen dena, Jone Belarraren gibeletik. Izendapen honek, bazterrak aztoratu eta nahastu ditu, izan ere mozioaren zentsuraren gaia jendearen ahotan bolo-bolo hasi delako. Izan ere, Elma Saiz izan zelako, Joseba Siron babestu ez eta bere abstentzioarekin eskuinari botoak oparitu zizkiona Iruñeko udalean. Elma Saiz, Iruñeko udaleko PSN-ren bozeramaile eta zinegotzia, Espainiako Pedro Sánchezen gobernuko ministroaren kontseiluan hasiko da. Gizarte segurantzako ministro gisa, Jose Luis Escriba ordezkatuz. Elma Saiz, PSN-PSOEko hautagaia izan zen Iruñeko alkatetzarako maiatzaren 28ko udal hauteskundeetan, eta ekainaren 17an Iruñeko udala osatu zenean, legegintzaldi osoa zinegotzi gisa emanen zuela erran bazuen ere, orain Moncloan hartuko du toki berria. Gobernuaren ordezkari eta Nafarroako gobernuaren ekonomia eta ogasun kontseilari izan zen ondarreko legegintzaldiaren azken txanpan. Momentuz, izendapenaren albisteak zer erran handia ekarri du. Creo que es una buenísima noticia para Navarra. También es una buena noticia para el gobierno de España porque se llevan a una persona que ha demostrado capacidad de diálogo, de negociación y capacidad de acuerdo a la hora de sacar 4 presupuestos entre diferentes. Queremos felicitar a la señora Elma Saiz por su nuevo nombramiento, desearle todo el acierto y el éxito en sus nuevas funciones y animarle a que desde allí defienda los intereses de las navarras y de los navarros. Saiz, bigarren emakume nafarra izanen da, Espainiako ministeriora heltzen dena. Lehenbizikoa Podemoseko Jone Belarra izan zen. Biak Pedro Sánchezen gobernuarekin heldu dira. Argentinan errezeta neoliberalak itzuliko dira Mileiren eskutik. Abenduaren 10etik aurrera lider ultraeskuindar negazionista eta txakurzale bat izango du Hego Ameriketako herrialdeak. Milei ekonomista da eta ospe handia lortu zuen Argentinako telebista kateetan agertzen hasi zenean 2014an. Besteak beste jarrera haserrekorra zuela honako mehatxua egin zuen, segi ziztuan gorri etxekalteok. Klase politikoaren aurka ere egin zuen kasta izendatuta. Horrez gain, atezaina eta rock musikariare izan zela kontatzen zuen.
Palestinako gatazkari dagokionez, Hamasek ziurtatu du Israelekin su-etena adostetik gertu dagoela. 5 eguneko su-etena negoziatu omen dute eta gerra piztu zenetik hilabete eta erdi igaroko denean iritsiko litzateke. Guztira, 14.500 pertsona hil dira, gehienak adingabeak eta emakumeak. مجزرة جديدة في مدينة رفح حقق عائلتي شليم وهير بعد أن قصفت Mexikon hilik aurkitu dituzte Oziel Baena, magistratu ezbitarra eta bere bikotea. Bero Sastrustegi nazioarteko berri emaileak eman digu albistearen berri. Eta nazioartera begira Mexikon hilik aurkitu dituzte Oziel Baena, magistratu ezbitarra eta bere bikotea fiskaltzak krimen pasionala izan dela dio. Bero Sastrustegik ekarri du gaia gurera erne. Autoritateek Oziel Baena magistratuaren eta bere bikotearen, Dorian Nieves Herreraren gorpuak aurkitu zituzten. Lehen ikerketek diote bere bikoteak hil zuela Oziel Baena eta ondoren bere buruaz beste egin zuela. Fiskalak ondorio horretara iristeko aztertutako zantzuak eta probak azaldu ditu. Antza, Oziel Baena erailtzeko erabili zuen antzeko bizar laban batekin bere buruaz beste egin zuen Nieves Herrerak. Horrekin batera gainera ez omen dago hirugarren pertsona baten arrastorik. Hala ere, Oziel Baenaren familiak ez du autoritateek emandako bertsioa onartzen eta, gainera, zuzenbide aholkulari den Wilfredo Salazarrek dio halako ondorioek edo halako hipotesi azkarrek LGTBIQ+ kolektiboaren aurkako jarrerak sustatzen dituztela. Fiskaltzak oso azkar atera omen ditu ondorioak eta honekin kolektiboa babesgabe eta estigmatizatuta sentiarazi du. LGTBIQ+ kolektiboa arriskutsua delakoa. Zertan, oinarritzen dira Aguascalienteseko aniztasunaren aldeko mugimenduan fiskaltzaren hitzak zalantzan jartzeko. Ateratako ondorioak presazkoak izan direla diote, oraindik bertsio hori 100%ean ziurtatuko duen zantzurik ez dagoelako. Giza eskubideen nazioarteko batzordeak eskatu du kasua hasieratik aztertzeko, hori bai, giza eskubideak oinarri izan da. Hain justu ere Oziel Baena izan zen Mexikon ezbitarra zioen pasaportea lortzen lehenengoa. Satrustegik emango dizkigu jarraian kasuaren zehaztapen gehiago entzun. Maiatzean lortu zuen ezbitarra zela esaten zuen pasaportea. Homofobia, lesbofobia, transfobia eta bifobiaren aurkako nazioarteko egunean, maiatzaren 17an alegia. Zuzenbide konstituzionalean aditua Baena oso aktiboa zen sare sozialetan, batez ere LGTBIQ+ kolektiboaren eskubideen aldeko aktivismoan. Ezbitartasuna modu irekian elkarbanatzen zuen, bai aipatutako sare sozialetan, bai eta ekitaldi ofizialetan. Hortzadarraren koloreak zituen, haizemailea zen bere jantzi bere izgarria. Poliziak babesturik bizi zen jasotzen zituen mehatxuengatik. 11 salatu zituen Baenak sare sozialen bidez jasotzen zituen erasoak. Babes hori gainera uztailean indartu zen. Ulises Nava katedratikoa eta LGTBIQ+ aktivista Aguascalientesen erail zutenetik. Hortzadar kuoten auzi estrategikoen inguruko Kongresu Nazionalera joan ziren biak, aurtengo uztailaren 17an, eta kongresutik ateratzean Ulises Nava tiroz hil zuten. Hori dela eta esan bezala Baenak ordura arte jasotzen zuen babesa areagotu egin zen.
LGTBIQ+ pertsonen eskubideen alde lan egiten duen Letra S taldeak dioenez, 2018 eta 2022 urteen artean kolektiboko 453 lagun erail dituzte. Aitzitik, kopurua altuagoa izan daitekeela azpimarratzen dute. Baenak erdigunean jarri zituen kolektiboko pertsonek jasan behar dituzten erasoak eta ikerketetan kontuan hartzeko irizpidea ere badela aldarrikatzen zuten. Bada aipatu gertakarien ostean, Mexikoko hainbat hiritan kalera atera dira herritarrak LGTBIQ+ kolektiboaren eskubideen alde ikusi. Hala da, herrialdeko hiri garrantzitsuenetan, Mexiko hirian, Pueblan, Queretaron edo Monterrein esaterako LGTBIQ+ kolektiboaren eskubideen alde batetik eta kasu honen ikerketa sakon bat aldarrikatzeko bestetik milaka lagun atera dira kalera. Mexiko hirian elkartu ziren herritarrek esaterako krimen pasionala deiturikoa estatuaren gezurra dela oihukatu zuten. Ikerketek aurrera jarraitzen dute eta fiskaltzak adierazi duenez, hurrengo egunetan informazio gehiago emanen dute. Klima larrialdiari dagokionez badugu berririk. Munduko bataz besteko temperaturak lehen aldiz ganditu du 2 graduko igoera. Markak hautsi ditu munduko temperatura globalak. Gogoratu behar dugu 2015ko Parisko akordioan hitzartu zela temperaturaren igoera 2 gradu baino gutxiagora eta idealki 1,5 mugatu naizela. Baina erronka zaila izango da. Izan ere oso uda beroa pasa dugu, uztaila inoizko hilabeterik beroena izan zen, eta Kopernikusek argitaratutako azken datuen arabera, azaroan lehen aldiz gainditu da 2 graduko temperatura igoera industria aurreko aroarekin alderatuz. Alegia 1800 eta 50 eta 1900 urteekin alderatuz. Azaroaren 17an 2,07 gradu beroagoa izan zen batez besteko temperatura. Hurrengo egunean 2,06 beroagoa eta egunez egun jaisten joan da temperatura. Nazio Batuen erakundeak testuinguru honetan azaldu du egungo klima politik jarraitzen badute berotze globala 3 gradu igoko dela. Hori gerta ez dadin mundu mailan aldaketa sakonak behar dira. Adibidez, berotegi efektuko gasen isurketen aurreikuspenetan 128ko eta 142ko murrizketak lortzeko hemendik 2030era. Beti ere Parisko akordioan adostutako zifretara mugatzeko helburua bada. Hau da 2 graduko eta 1,5 graduko helburu horretara gerturatzeko xederik bada. Dena den txostenak ondorioztatu du berotegi efektuko gasen munduko emisioak 1,2 handitu zirela 2021-tik 2022ra. Nazio Batuen erakundaren arabera emisioen arloan gaitasun eta ardura gehien duten nazioek bereziki geologikoek asmo handiagoko eta bizkorragoko neurriak hartu beharko dituzte, eta garapen bidean dauden herrialdei laguntza finantzarioa eta teknikoa eman beharko diete. Datuak horrela klima larrialdiaren inguruko Nazio Batuen erakundaren biltzarra COP28 10 egun barru hasiko da Dubain. Bertan lehen ebaluazio globala egingo dute Parisko akordiotik, eta 2035erako helburuak adostuko dituzte. Adituen arabera COP28 bermatu beharko luke nazioarteko laguntza ematen dela klimaren aldeko ibilbide horria garatzeko. Azken albiste honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren amaierara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edo nola ere badakizue. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Joseba Balestenaren erraietatik erran abestiarekin utziko zaituztegu. Ondo izan eta bihar arte. Atzo da alada gaur, atzo da alada gaur, enbora gaindoziak akatuko nau. Hitzez, erraten ikasi nahi du, erraietatik errana, erraietatik emana. Han edo hemen
Han edo hemen, ezin asman ere buruan onden. Angel Rosi dut izena eta aktore pornoa naiz.